Pupu eta lore, bizi-bizi. Pitxarra. Jolasean dabil lore, pala eta pilota eskuetan dituela. Baina halako batean, armairu gainean dagoen pitxarrari eman eta lurrera erori da. 11 zatitan hautsi da pitxarra. Nola konpondu ezin dena? Ezkutatzea izango da onena, pentsatu du lorek. Pupurengana hurbildu da, eta hauxe esan dio belarrira. Sekretua gordeko didazu, nire neba maitea zarazu. Pirritx gerturatu zaie, eta ikusi du pitxarra hautsita lurrean. Pirritxek galdera. Zer gertatu da? Pupuk eta lorek ez jakinaren aurpegia jarri dute. Txistuka disimuluan. Isiltasuna jaso du erantzun modura Pirritxek. Erantzunik jaso ez duenez, ona hemen bigarren galdera. Nor izan da? Pupu isilik dago. Baina lorek egin du eztanda. Ni barkatu. Barkamena entzun orduko, Pirritxek lasai txikitxo, bildu egingo dugu eta kitxo. Erratza hartu du Pupuk eta pitxarraren zati txiki guztiak jaso egin dituzte. Ahaztu pitxarrarena, esaten dio Pirritxek loreri. Baina konfiantza haustea da txarrena. Kontatuko didazu hurrena? Eskerrak emateko ordua iritsi zaio loreri. Pupuk lagundu egin baitio. Eskerrik asko Pupu. Sekretua gorde eta egoteagatik mutu.